Abaituak binaka igo ditu orain ospitalera daramaten eskailerak, bakarkan aiztaldean zigorroak ahitzen bituen jendea atarian, batzuk batazuriz. Gazte bat aulki kurbildunean, kamisoia soinean, zangomeak agirian dituela, tantakako bati lotuta, erretzen, aire melankoniatxu bategaz hau ere. Zain berdeak dituen marmol beltzez jantzia dute atartea, mausoleo baten airea dakarten apaingarriak eta inskripzioak bazterretan. Gustu ofizialaren afruskeria, premiazko alorretan beharko liratekeen baliabideak asalekoetan gastatuz herri aberatzaren irudia emate alde. Pausoa arindu du barruko eskailerarantz, korrika asterainoia erregali dendaren ondoan samara jauzi egiteko abagaunearen esperoan dauden sendagai erakusleak saiesteko. Kapila, kapera, zurezko bi ate handiren atalburuan, ospitale publikoaren departamentu batzuena baino nabarmenagoko izkiz. Emakume bata zuriduna irteten, aitaren eginez, kardiologoa dela uste du. Kasu zailen interkontsulta jainkoarekin egitetik biztan denez. Kontsulten aletora iritsi denerako jantzia dauka bata, konturatu gabek tentetu zaio gorputza arroa irudilezakeen itxura hartuz, baina babestu beharra baizik ez da. Paziente ugari dauka zain eta berandutua gaitzetsi liezaieketen begiratu ez beldur da, ateari buruz tinkatu du berea. Ez da falta burua erlojura biratzen duenik eta gure zergak ordaintzen ditugu, sumatzen ahal du giroan. Garai batean, pentsa ezina izango litzateke, agitza aldatua da medikuen ganako jarrera.